Gaur goizean zapaldun metroa albo batera utzi dugu eta intersekzionalitatea hitz egiten hasi gara jardunaldia. Eta oso interesgarria izan da azken batean ikuspuntu desberdinetatik aritu direlako eta horrek aukera eman digu tailerretara da ideia horiekin joan ahal izateko. Zein da gure elkargunea edo nola landu beharko genuke elkargune hori, hibridazio hori. Bakoitza esparru batetik bagatoz, ikuspuntu desberdinekin gatoz, baina nola egiten dugu bereziki prozesuari emanez garrantzia eta ez hainbeste produktuari, ez? Eta horretarako lau tailerretan bildu gara, ekologismoa alde batetik, hezkuntza, euskara eta azkenik tokiko herrigintza edo izango litzatekena. Nik uste dut talde lan horretan bereziki elkar entzun ahal izateak aukera eman digula gure pentsamendua edo pixkanaka aldatzen joateko. Azken batean, urrutira joan nahi dugulako eta guztiok elkarrekin joan nahi dugulako. Ezker independentismoak plaza hutsa bete egin du eta ideia nagusi bat irten da. Eta da, hibridazio hori, elkargune hori landu egin beharreko elkargune bat dela.